Mikel? Zer izara hor zaborrean bihatzen? Zer ez. Pilula bukatu zaizkit. Zertarako gabezu orain pilula bat? Zertarako. Maiazu bat. Zertarako? Ba, euskaraz egiteko. Baina euskaraz egiteko ez duzu pilularik behar? Ja, baina pilulik gabe, euskaldun arrunta naiz. Eta nik euskaldun profesionala izan nahi dut, euskaldun super euskalduna. Eta horretarako pilulak behar zaizkit. Ez, dituzte. No, ves, se me ha olvidado euskera. Pilula, give me one. Lasaitu zaitez, Mikel, lasaitu. Pero ¿qué dice? No le entiendo. ¡Habla en cristiano! Tranquilízate, venga, repasa tus apellidos. Venga. Martínez. Rodríguez. Hernández. ¿No tienes apellidos vascos? Creo que tengo un examen perdido en la noche de los tiempos. Mi árbol genealógico. Tómate un apellido, mi fina. Me das una pena. Listo. Bueno, hau esan gertatuko Mikelen abizenak euskaldunak balira. Ze euskaraz egin daiteke, euskara jakin gabe, baldin eta zure lehenengo 200 abizenak euskaldunak balira. Ona, Nibria! Gure urrengo konbidatua politikaria da, eta herri honetan ospatzen den etengabeko hauteskunde kanpainan parte hartzen ari da. Eta torrela, Mikel Endika Agirre Etxezarreta eta bar. Guzkora zaude, gure platoan, denetari dakaso. Garai, Altuve. Hola, hello, Rieta. Hasi gaitezen bada, jauna, askoren iritzi zure apur bat gorra zaudea da. Tapia. Horein onden zuten dirazo? Idioto. Zaten ari nintzen, zure euskara bitxi samarra dela, ze eskoletara joan zara ikastera? Amutxastegi. Aitara? Etxano? Zergatik joan nahi duzu parlamentura? Lengona. Eta zer egin duzuan? Aldana. Hori ez da oso zehatza. Aldanondo. Hau da, ezer gutxi. Angulo. Baina, norbaitek egin beharko du lan administrazioa aurrera atertzeko. Irasola. Ez edazu, gobernuan esatzen pasara zein izango da zure lehenengo gestioa? Magura Etxeberria. Baina, etxe bat egiten ari zara orain, ez da? Plaka B. Ondo geratu da! Basabe. Eta etxea bukatzen duzunean? Etxeneste. Eta kasetarien batek esaten badu zure jarrera susmagarria dela. Paola. Prentsa erosten dela insinuatzen ari zara? Salgondo. Zegin dezagun beste hautagaiari buruz. Aburto. Mortegarai. Gauza bera esaten du berak zutaz. Krijeta. Aserretu egiten zara? Amorrortu lagetxe. Berrez, aserretzen zara zure? Egia, erraski. Beste? Imaz. Beste hautagaia zitzegiten jarraitu nahi dizu? Korta. Zerazu, izango da zuen gestioa. Opakua. Eta hiritarren gandik urrun. Hori ben. Antimilitarista hoben zara. Otano. Baina fundamentalismoa borrokatu behar direla ere esaten duzu. Alana. Eta
Afganistanen tropak mantentzaren alde zaudela esan duzu inoiz. Maiz. Otanen alde, otanen kontra, zure jarrera ez alda. Segurola. Zer egitziko zure partidua Euskal Y-koari buruz? Aldekoa. Ja. Eta Y-koaren ostean? Aranzeta. Zer egin behar da gobernuaren aurrekontuarekin? Sagasta. Bai, baina nola, programa politikorik ez duzula esaten dute askok. Kusurmendi. Orduan, non daude zure proposamenak? Aiestaran. Eta programa bat egiko duzu? Antza. Polita da? Baiona. Eta jendearen guztoko asko da? Lukambio. Ez eta zumaginatu lehendakari haukatzen zaituztela, eta gobernu eratu behar duzula, nor jarriko zenuke etxekintzako ministerioan? Autenetxe. Azkendari? Gaztanbide. Ekonomia? La tasa. Kampo arazkoetan? Urruti. Barne arazkoetan? Egurrola. Penitenziarian? Berazategi. Kirolean? Azkarate. Arteaga. Ingurugiroan? Eskoriatza. Bueno, lehendakari jauna, zure abizen guztiak esan ditugula uste dut. Batzak zaizu, barkatu. Ez aidazu, zein da politikari bezala daukaztunan etxa? Aberasturi! No!